Madrinetarrak, eguerdion eta ongi etorria beste baten gurera. Gaur asteazkena eta asteazkenetatan, Patri. Betiko errezetak, eguazten tradizionalak. Ba hori da, gu hasiko gara lehen errezeta ingo ditugu olako bakaioz betetako piper batzuk eta bigarrenik. Nik bigarrena ingot klasiko handi bat, batzundako txarrik edixa dana, baina meloia eta urdai azpikua. Meloia eta txarrik erixa nok esan dago hori. Bueno, entzun dut nik taldien, horbait. Ez dakilako testulako da estatu. Bueno, ba, kontua da, pio bila dauzkagula, lana dauka aurretik, eta horren izango da, zer ingo dugun, kontatzen astea. Lehen bizi, piper morroak labean 200 gradutan, ordu erdiz sartu, zuritu eta txiki moztu. Makaiaua urrotzetan jarri, irakiten hasten denean itzali, eta gero mamurtu eta salak kenduko dio. Betegarrirako tipula txiki moztu, baratxuriekin erregosten jarri, eta egin da honean, piper morroa gehitu, bakaiaua gehitu, eta kanpoan ostu denean arrautza bat gehituko dio. Horrekin pikillo piperrak bete, gero irina eta arrautzetik pasa eta frijitu. Saltza bat ingo diogu tipularekin eta azenarioekin, eta tomatea gehitu ondoren, birrindu dena eta piper hauek saltzan sartu eta zerbitzatu. Orduan, esan dakoa, labea 200 gradutan daukat, eta lehen bizi hasiko gara, piper morroak labean erretzen, ordu erdiz gutxi gora era, olio txorrota batekin, hau izango da denbora gehien eramaten diguna, eta gero behar dugunez, betetzeko, hau, labera, eta gero, makaiaua, saltza jarriko dut egiten, kipula eta txikituko dut, beti jarrirako, eta hoiekin. Hau, labera. Ordu erdi, 200 gradutara, buelta emango digu 15 minutu da maskinean. Ba, hementxe ikusten dugu, piper morruak jango itxugula, baina berez, beteta doizenak, pikillo piperrak. Normalian, badauz, sukaldaritza mota batzuk eta itxen dabenak, horrek piper morruak eurak beteta. Baina Euskal Herrixan tipikoa dana, edo tradizionala dana die, pikillo piperrak, gure lodosako piperrak, horrek erabiltzea betegarri bezala. Eta kasu honetan zigorrek ekarri dau, Euskal gastronomiako maixu baten errezeta. Eta bera da, Juan Jose Lapitz Mendia, izan zen, Onjarbin jaixo zen, 1924an, eta 50. hamarkadan hasi zen bere herriko Hondarribi egunkarixan idazten. Eta hortik irratira, da idatzi ditu hainbat liburu, jarro ditu pia basari, eta hementxe zigorrek ekarri dau bere liburutegitik kolekzio txikitsua. Gaina, betxo, markatuta utzi izkizut, hartu liburua, Patri. Berez, errezetia hemen dira, ez? Errezeta aurkua da, hau da, 89an ateratakoa, bestia da 87koa, eta bietan, 87koa hau da, berezia zenik, hau da, lehenengoa aitan liburutegian, aurkitudan lehena, bi hizkuntzan dagoena. Hau da, errezeta guztiak, dauz euskeraz eta eroberaz. Lehenengo euskeraz, hau da, makaios beteriko piperrak, hor aldatu da baita, gaur egun erabiltzen dugun, izkera eta errezetak eta idazteko garrien aldatu da, egia da, baina gero errezeta berdina erderaz daukazu. Eta ero, markatuta utzi zut, eta hau dago berdin idatzita, gero, berandu atera zuen beste hori Euskal Sukaldaritzako klasiko handien liburu hortan. Beraz dauzkau, la cocina moderna en Euskadi, hori ez, bi hizkuntzatan dana, eta la cocina vasca, sus recetas básicas, da, amendik atera dozula bere errezetia. Bai. Bitxu, zerako bilduma politxa, eta gainera, kontua da, hau dala, bitxu, hemen agertzen da, ze jatetxetakoa den. Zer, daude, errezetak dauzka hemen, nik hemen, haitxan gauzak eta dauzkatu, barruan osatuta, hemen daude, ze beraz berez kasetari xazan. Beraz antzukalde. Behitu, Dos Hermanas, Castillo, Andramari, eta hau uste osala, behitu, hemen da, hau da, Andramari, Galdakaoko Andramari jatetxeko errezeta, baina, gaur egun Michelin Star bat dauka dana. Hau, beti, Bizkaiko nik, beti ezagutu den, Bizkaiko, gorrotza izan zen, baina nik, horrein nuen Aretxondo, hau da, famili berdinana, zeukaten Andramari, Michelin Star bat zeukala, eta ero Aretxondo ireki zuten, gehiago eskontzai begira, eta horrela bankete handientzako, eta... Klasiko handi bai. Bizkaian. Bitxu, igual liburua gero utzin goztazulan apurtxo bat irakurtzeko, eta nik uste dut asteazkenetarako ondo etorriko jakula, bakitzu asteazkenetan, hori ekartza itxigula, ez? Berreskuratzen apurtxo bat, klasikoak izan dien errezetak, Euskal Herriko jatetxietan, Euskal Herriko etxietan, eta igual galdetza oso zure burua, ez? Honek, Juan Jose Lapitzen sukaldaritzak zuk uste oso
ez dakit, nolabait eragin indotzula zure sukaldaritzako eran, ba igual, ez duzu gizon hau ezagutzen, edo inoiz ez duzu entzun berai buruz berba itxen, baina ziur eraginen bat aukidotzula, ze berak, ba, bueno, jaso zitxun, pila bat errezeta eta bilduma bat sortu zauen azkenean ba, euskal gastronomiana, ez? Eta horregatxe bai, sari pila bat jaso zitxun, ze, bueno, ba, gaur egun badauz sare sozialetan influencerrak, ba, hau zan benetako influencer bat, ez? Ba, benetan eragina sortu zauena da gastronomia buruz asko sakixena. Holakoetan, nik, bueno, gure aitak eta asko ikusten zen, bueno, ba, jakin, basekitela gehien bat, ze gero, erreferentzia asko sartzen zituzten, ba, lehenagoko urteetakoak, ez? Antzina ez dakin nun, ja erabiltzen zuten hau, ero, errezeta baten inguruan idazten zutenean, ba, horren inguruko referentzi pila botatzen zituzten, da, nundi jatorriak eta holako gauzak, eta horrek ikusten zen, bueno, ba, liburuetan ibiltzen zirela, sartzen zirela, eta ikertzen zutela holako gauzetan. Benetako kasetarixak zirela. Benetako kasetarixak zirela, bai, hori da, ze. Gaur egun bidixo pila badauz, ez dakit ikusi dituzun, jendia, ba, bueno, ez dakit kasetari lanatan, edo kritiko gastronomiko lanatan, eta jatetxetara todo diosela bidixua grabatan da. Bueno, ba, baina bakarrik zartu dutena da, gainera... Donostiko ez dakitze jatetxeta, baina hori, notatzen da batzutan, gero bezatzuk oso profesionala dauz, baina batzutan, erreferentzia falta edo, bai, ez dakit. Dia oso bideo danak, gaude hemen, hau, zoragarria, ikusten da, esan da, hau da, publizitatea, falta jako hemen, koska bajartzea hemen, publizitatea. Baina da, ze, agoan desegin egiten da, eta ez da izatea, Zuk esaten mozu. Bueno, ba, Juan Jose Lapitzak 1988an jaso zauen sari bat kasetaria gastronomiko onena, Espainia mailan. Beho izan zen salduna kofradia desberdinetan, izan zen Biarritzen, Angulan eta Perigorden, berez, bueno, ba, salduna bebai bazan, kasetarixaz eta aparte. Eta gero jaso zauen bebai 2006an, Gipuzkoako Foru Aldundiak eman zotzen Buska Isusi saria. Bai, Buska Isusi izan zen, ba, kritiko gastronomiko oso famatua bai, eta ba, fama honekua. Eta, ba, bera izan zen Euskal Akademiako, Euskal Gastronomia Akademiako sortzailetako bat, ez? Orduan, ba, bueno, jende garrantzitsua. Eta euren omenez, ba, gaurko piper betiak bakaia ez. Hori, etxe bakoitza bai, badauka bere errezetia, nik sekula ez dut itxen, hori ikustet urdaia. Bai, ointxe botake olio txorrota bota diot, eta hemen errezeta denetan, sartzen diona, ni lehen garai batean urdaia asko heltzen da, urdaia hartu eta, hau da, urdaia azpikoaren urdaia, hau da, urdaia azpiko onduaren urdaia erabilera da. Nik, hau, bakarrik erabiltzen dut, bizkaitar saltza egiteko. Ba, berak saltza egiteko, bai, betegarri egiteko, sapore emateko, hor botatzen du. Pixka bat, gaina, olio gabe, eta ni hortan, naz pixka, egia da, bere ikutu ematen diola, baina ez dio, nietzako, bueno, ba, pasatzen basa, bakarrik horrekin iten bozu, fuerte egia geratzen da. Orduan aukeran, bueno, ba, bai, hemen pixka bat, baina ezur bat da, ekarri dut urdaia azpikoana, eta handik ibili naizkintzen urdaia, hau bestela, izaten bazu lagunen bat, taberna daukana, eta urdaiak zintzilik, bagizu hor, geruza bat egiten du babesteko, kanpoko geruza kendu egiten da, baina gero, hor, asko sobera izaten da, ez? Orduan, gordetzeko esan da, holan, kroketa batzuk egiteko urdaia azpiko gabe ere balio. Baita, imaginatzen du bai, harakina izaten botzazu, ez? Baita, harategietan hori da, eskatu ezkero, urdaia azpikoa harategietan eukiten dute, gaineko geruza lodiegia baduka hori kendu egiten dute, eta ondo etortzen. Zu, bazara urdaian hanka erostekua etxien, edo... Urdaia azpikoa erosten du moztuta. Jendia badago etxean daukana hor da, ero mosten ibiltzen da. Egia da gero gustatzen zera la mostea eta hori, baina... Joskenik, alde batetik mosteko, karo, espakitzu ondo mosten be, igual, estropa bitxosu urdaia azpikoa. Eta gero, pentsa bizu bai, zenbat urdaia azpiko jaten dut, karo, ukitzen bozu jango zu hori ziur. Hori da, baina niri usteot lehorra geldituko jatela. Edo ez dakit ja behin zabalduta, baina urdaia bai horretako da, ez? Osa, urdaia nik ikusi hon nire txian nola, urdaia batzutan kentzen dan, eta gero gainien jarten dan, urdaia azpikoa hainbestez lehortzeko. Ero plastikoarekin bilduta, oskai. Bai, edo sapitxo batekin, edo, bueno. Baina nik egisa da, urdaia azpikoa ona jaten dutenian, gaixa dutela harakin degixan erosi. Holan,
labaneakin moztuta, utxian enbasauta da, holan, 100-200 gramotxo. Eta gaina, ez dutela urdaiazpiko berdina erosten danetarako. Segisa da jateko, gordinik jateko, ogirateko baten, tostada baten, holan, holan plateretik bueltan. Goimaiako urdaiazpiko. Claro, goimaiako, baina adibidez, jarteko, ez dakit, baina batzui, leka patata batzui. Ez dut erosiko hau, ez dakit, kalitate gorenekua. Erosiko normalien, Ero, kroketa batzui botatzen. Normala. Botako zupat, ez txarra, baina normaltxo botako. Eta kasunetarako berdina, ez? Osa, ez da izan bier, hau, iberiar bat, ez. Honekin bai, korrite. Bueno, errezetara. Kipula erregosten hemen, baratxuriarekin eta urdai puntarekin. Gero, urrotzatan jarri dut makai haua. Berotzen, irakiten hasten denean, minutu bat utziko dut, itzalingo dut, eta bere beroa hortan utziko dut, egin lagon arte. Gero, atarako dugu, mamurtuko dugu, eta ona joango da, labean dauden piper morroekin. Eta hemen ikusi zuen txiki-txiki moztu dut, hau betegarria izango da. Hemen bai txiki-txiki, baina saltza egiteko, gero birrindu ingo dudala, ez gara zetan ibili behar txiki-txiki mozten kipula. Orduan, ingo dut olan, Juliana eran, xerratan moztuko dugu, eta hau ere, jarriko hemen berotzen, beste, urdai pusketa potolo batekin, eta... Danak gaur aukiko da urdaian zaporia, eta ikutua. Holan, aromatxu bat. Eta hau nutrizionistek eta adituek gomendatzen daue, noizbeinka bakarrik jatia, ze egisa da gantza asko daukala eta gatzian bebai aberatsa da, baina egisa da, puntu positibo batzuk bebai baditxula. Adiz, proteina badauka, vitamina B-an bebai, aberatsa da, ez? Minerala bebai ditxu, eta azido oleiko bebai pila badauka. Orduan, normalian egisa da, gantza daukala, gatzian onduta dauela, orduan ez dala, aragisa da, eta izango zen prozesatu ona, baina ez askotan kontsumitzekoa. Nik nutrizionista batei esango notzan, nire etxean batzuk, lehengusun batzuk, hartzen daue, lekapatatak urdaiazpikoan biharrian, urdaiazpikoa lekapatata batzukin. Orduan, nutrizionista batek esarostan, behitxu, hori bada, neurri bakarra, zure lehengusuak jateko barazkixak, nik gomendatzen dut urdaiazpikoekin jatia, ez jatia baino. Bai? Bai. Kara, urdaiazpikoa, gutxinaka geizten joan, hau da, kafia da azukria boruan. Jo, badu jendia, nik kafia guztegat azukre barik edo azukre apurtxo batekin. Ikusten zu jendia da, lauko jarakada, esne gozokia, madalena bat, hori bebai, igual, egun batetik bestera ez tozu hartu behar kafe utxa azukre barik. Baina gutxinaka joaten bazara kentzen, egunero koiaraka datxo erdi edo, hor joango zara gutxinaka oitzen, eta urdaiazpikoakin, berdina. Neurria, beti esaten dugu, garrantzitsuena neurria dela, osasuntxua, dena da osasuntxua, baina bere neurrian, hemen urdai pixka bat, erabiliko du, eta gero, piper beteak ez ditu jaten egunero, urdaiazpiko egunero ez du jaten, eta... Nahi bai, baina? Bueno, nahi egunero enuke, zerbait jolan egunero jaten dana zerbait, aspergarri bitzen zen. Ez di motibatzen. Bueno, gozaltzeko nik isa beti jaten dut. Bani aldatzen guten, Etxian, 3 lago gozari ezberdin dauzkau, eta unei bai saiatzen naiz, hartu eta 2-3 ezberdin gutxienez astean, gero txandak egiten, baina 3 mota ezberdin badauzkau gure etxean. Baina ekik eta zara, eta gozari osasuntxua gaur, osasuntxua da, tostada, honekin, aguakatearekin, ero humusarekin, eta urdaiazpikoarekin. Gero dau, bizio, hori da, napolitanak ero olako zerbait, juten izenien gozotegira, eta ero dau, tortilla jamon jor. Urdaiazpiko egozian ere, gustora jaten dut. Hiru hori gutxienik, badauzkau. Ez da utxarto. Egisa da, lagun bate konta usustan lehen gogunean, berak etxien badaukala urdaiazpikoa, baina, korrientia, egunero jatekoa. Hola, kotxen artien edo, guk esan duguna lehen lekapatatai botateko. Eta baina, karo, amaman etxera joaten danean, azte burutan edo, amamak erosten dau urdaiazpikoa ona. Iberiarra, purtsu bat labanakin moztuta da, kalitate honekua. Eta amamanian jaten zauela holan pila bat, umia dauka 6 urte, txikitsua da. Eta orduan gero etxera bueltan, eta esan zutala mai, gaur daukat urdaiazpiko jateko gogua.
eta amak esan zen, betxu, ingotzut ogitarteko bat, jansaura eta ama, hau ez da amamana moruku, hau urdai espikoa da, ez dauka zapore berdina. Umiak, badaki, Eta hori gertatzen zaie, amaman kroketakin, amamaren babarrunekin, amamaren itxiken babarrunekin, eta denarekin. Bueno, esango zuten, nik baukat iloba bat, horrek nahi xau dauela, ikastolako tortilla patata, bere amana baino da, nire koñatiak ondo kosinatzen dabe, baina ez dakiz daukan ikastolako tortilla patatak. Gure alabak, botak zigun, ikastolako ensalada freskoagoa zale txiko baino. Astebete, gero ikasi zuen, astebete onzanean etxetik kanpo loiten, utzi genuenan portalean loiten, da astebetean ikasi zuen, hola da. Etxekoa beti onagoa dara. Zenba guraso saiatzen gara gaur egun, gure seme alabei guri gustatzen zaigun musika txertatzen ero, ez dakitzen, hartu, eta egia da, gure etxean olako derrigortasunik ez dau, gure etxean entzuten dute, ero rock and rolla, ero euskal musika, eta jazta ez daupeste zerrik, baina ez diogu derrigortzen, beraiek nahi duten musika ero hartzen. Eta reggaetoiakin baldin badauz, bezatu duzu, gogoratzen zara esan zinunian entzalada freskoa, gogoratzen duzu zigon hori? Felpudo berria jarri du, ongi etorri kendu indugu, ongi etorri jartzen zuena, oin dago, kaixo. Baina, bueno, nik uste otan lan biguntxoago dagoela, horri gozulo, aste betean. Reggaetoi entzuten dugun bakoitzean, gutxinez hori. Eta beste aste bete pagagabe. Bakoitza jan daixela nahi dauena. Entzun daixela nahi dauena. Reggaetoia ez bat. Reggaetoia ezik. Eta hori, eta jan daixela nahi dauena. Guk gaur, behintzat, jango ditugu piper pikillo batzuk, bakaiauz beteta. Urdai espiko ikutuakin, tomatia, ardo zurixat artian, zelan doi ez horrek? Piper morroari buelta eman diogu, ez egin eskuekin, erringo zaete, ero eintza, zuetako asko kaiu daukazu ya dagoeneko. Eta ez erret behitu, hemen daukagu, dagoeneko tope, jarrita, ez egon tope, oin bai. Eta esaten nuen izea, ostra, ez horre ja irakiten hasi behar zuen. Bueno, alde batetik, esan dakoa, betegarria izango da, baratxuriak ipula, piper morroak txikituta, zuritu ingo ditugu, atera hor bakizu, ataratzea dituzue, aluminio paperakin biltzen baituzue, ero holako poltza batean sartu, baina betikoa izan da aluminio paperarekin, izerdia botako du, eta ero errez askatuko zue. Lehen esan duzuela piperra beteak eitzeko pikilloa erabiltzen dena? Honek zaratekoa dauka piper morroak holan erre, ataratzea ditu olako atalak ero betegarri hartu, eta egiten du holan kaneloiak izango bazien moduan, piper morroa. Olako biribilki batzu? Biribilkiak onjoenak, betegarrez berdin, oso goxua. Bueno, kontua da hori. Hemen, piper morroa erreta dagoenean, txigituta, bertada botako makabilagoa ere, mamurtuta bertada. Eta bin bitartean, saltza egiten dago. Saltza dela azkenean, izango da, kipula zenarioa, piper txorixero haragia, botako digula horra, ardo txuri pixka bat, eta tomate saltza. Baina, guazen itxoiten honek irekinan arte, honek irakiten denean itzali, eta hori, piper morroa txikitu eta oinetorriko. Harrapatu baitu zuen mamurtzen makaiagoa, itxoin dut pixkate guztu arte, ezurrak eta kendu dizkigu, azala, eta hemen dauzkau piper morroeak eta ditugula, zuritu ditugula, txiki moztu, eta hor sartu ditugu, eta oin betegarria, bukatuko du makaiagoarekin. Ze falta da? Arrautza botatzea, eta arrautza horrekin duena da, bildu dena, baina horretako gopor bateratarako pixkat, utziko dut pixkat epeltzen, ze bestela arrautza botatzen digunean, kosina da. Orduan eduna krematasun puntu ematea, baina ez gehi egitea. Eta nire olako betegarria, nire behitu lehen esan duzuna etxe bakoitzean egiten dituzte bakaioz betetakoa modu batera, askotan bexamelarekin. Bexamelakin, bai asko. Nien naiz oso bexamel salea. Olakoetan aldala aukeran bexamel... Geixa, guaragisa eta baraskisa, ez? Izate hori, holan betegarri hau, honi bexamel batekin, krema puntu emango genioke, omen bexamel pixka botata eta hori, baina nik aukeran bexamel gabe nahi hau ditxo. Ni bexamelakin egisa esan, asko gustatzen jatela, baina, modu desberdinak dauz, azkenian nik jate ditxube bai, aragi xeatuakin, horaxe galuziakin, nik arrautza normalian gordinik ez jaten jatot egositxa, ez dakite... Urdaia. Urdaia kendu inbida, hori, bai, bestela, gero hauan ja apurat desatxe gina izango da. Eta zihorzuk, Juan San Urtean, egon ginen apurtxo bat berba itxen,
honei buruz, baso jangarriei buruz, ez dakit entzun dozun, hor, Nafarroa beheran, badauela Behorlegi izeneko herri bat, eta bertan dagoela bikote bat, Odei eta Gorka Roka, eta daukie bi seme alaba, eta elikatzen die hortik, berak eurak bizi die ardi askuntzatik, baina gero esan dezagun merkatutik hasten dituztela gauzak eta basuan. Hau da, holan, ekosistema berrixak eta sortzeko apurtxo bat, igual oitxuta gauz, betiko hortuak, eta hor landatzera, baina basuetan, landatu lehike, baina hori igual, oitxuratik kanpo. Baina edozein baso beste balio, argian irakurri nuen, artikulu agertzen zen hemen, da oso interesgarria gainera, eta nola itzeiten orokorrean beraiek, beraien bizimodua, lan egiteko modua eta hori. Eta edozein baso ez du balio, horre zin hartu da hemen pinu dian, edo pagadi batean holan hartu lan da. Baina egia esan oso interesgarrian kontzeptu bat, eta espero jendio, animatzen da, ero ez da hit, zenbateako bidera garritasuna daukan. Eta gero da, ezin duzula edozein gauza hasi, hori egon bideo, landarien eta arteko sinergiak, eurak itzen da bina da, zagarrak, erremolatxak, uste dut, honek, asenarioak, tuberkulo desberdinak, eta gero txikoria belarraketa. Eta aldatzen jun, beti, beti esaten duena, kultibo bakarrak aldatzen joan, eta hor oxigenatzen utzi denbora, eta azkenean itxo duzuna bebai da, lurra hainbeste ez haindu, orduan, egisa da, eredu politxa dela. Hemen, Ipar Euskal Herrixan, nik ez dut eredudik ezagutzen, baina, animatzen bada, norbaitxek ezagutzen baditxu eredu horrek, idatzi txoriene abildua, itv.eus da, eta emango gorren berri. Piper txorizo haragia barrura, buelta batzuk, ardo txuria, txakoli bat, ni olako batean, hori, ardo suixak erabiliko nituzke, zagardo ikutu dateekin ondo jongo, makaia zagardoakin bakizue. Aizate dute hor Astigarra inguruan da, nahiko jartzen dutela olako zerbait. Oin, hau, utziko du pixkat irakiten, eta tomate saltza botako diogu. Hemen bestaldetik, atara dugu gure, izango dan, betegarria eta arrautza bat kraskatuko du, beste bi arrautzak zertako dira, ingo ditugolako era tradizionalean. Hau da, bete ingo ditugu, eta irinetik, arrautzatik pasatu eta frijitu ingo ditugu. Lana da, baina egia da, piperrak beste ikutu bat hartzen dutela horrela. Aukeran, holan arrautzestatuta, ni dena arrautzestatuta dagoen, dena berdin zaita. Lebatza, txerri solomo ere arrautzestatu egiten dugu etxean, urdai azpiko egozia lodi erosi, holan lodia. Laukiak moztu, irinetik arrautzatik pasatu, eta frijitu, gure etxean hori gustatzen da pilo bat, umei, eta hori gure etxean asko jandu txikitatik, Niran barazkixetara eta buelta, ni hori gustatzen kuiatxoak. Kuiatxoa plantxan ona da, baina kuiatxoa holan arrautzatik pasatu eta frijituta. Eta hor, alezen txistea etorriko zen, zerba horri mamiak urdai azpikoarekin beteta ze ona dauden, eta zerba gabe ere, ze goxoa dauden, oiek. Baina, egisa da, barazkixa gateko mota bat baldin bada, ongi etorrixa dala. Haulen, esan duguna, baso jangarrixana eta baratzana, azkenean, ez da hainbeste, hori, zehose jatekua, baizik eta bizitza estilo bat bai bada, ez? Eta horregatxik, Arantzadi Zientzia Elkartiak eta Kutxa Fundazioak sortu daue proiektu bat oso politxa dena, deitzen dela Bihotz Berdeak. Eta nahi daue, bizitza estilo hori, purtxo bat, transmitidu, ez? Gaztiei, 12 da 15 urte bitarteko gaztiei, eta nahi dotzie, horako txanguak eta itxia adituekin, purtxo bat lortzeko maitasun hori lurrarekiko eta gure naturarekiko, ez? Eta egisa da, ekintza politxak ite ustela, eta pila bat ikasten dela, esperologiai buruz, ornitologiai buruz, eta azkenean, basuan, naturan eta gure lurrian dauzen, esparru desberdinen inguruan. Hori, ez dakit zure herrixan edo dauen, getxo nahi ez badau ingurumen areto bat, eta hor, txanguak igual hainbeste ez, itxitxuste, tailerrak, eskulanak eta holan gaztientzako pila bat. Eta, egisa da politxa dela, olako gauza ekimen publikoak izatea olako gauzendako, ezagutza ditugu, elkarte kultural pila bat. Baina, elkarte holan ez, ingurumenan eta munduan, eta horren inguruan lan itxen daben ekimenak, politxa dela
ekartzea. Eta beharrezkoa nik uste dut. Bai. Hori beharrezkoa. Eta jendia nik eramango nuke baserrieta. Eta ikusi jendia nola horre egunerokotan ze kostatzen da baratz bat aurrera eramatia, eta hori... Zelan jaixotzen dan, zuk platerian daukotzuna. Azkenean, karo, mundu osoak esaten dago, ekologikoan jatia zelako garrantzitsua da, ez? Gainera justo aste honetan hori aldarrikatzen gabizela. Baina ze kostatzen dau, zuk platerian daukotzuna hori eitxia. Zure arrautzak, zure barazkixak, zure aragisa, hori ekologikoan gainera kontsumitzea, lan pila bada, eta lan handixa da. Kontua da. Orduan... Eta jendia askoten zuten, baina eske prezioa da, igual, ez dana normala da, ordaintza ditugun beste prezio batzuk, supermerkatuan erosten diren, ez da barazkigatik, ero arrautzegatik, eta hor, beti, izaten da, hor, pertsona daude horratzek aldean, gure herriko jendia, bizilagunak, beraien semea, gure semearekin batera eskolan dabil, eta horrek guzti horrek, hori baloratzen jakin behar da. Eskenean da, bizitza duin bat emotia, danoi, ez? Bai, ekoizliei, bai, bitartekarixei, bai, hori, zure, ez dakiz, mian klasian dauen umiaiz, euren gurasoen soldata horti dator, orduan, bizilagunan laguntzia, da beti esaten duguna, hemen txurietan. Bueno, saltza irakiten plo, eta bien bilartian nik hemen, makai hauekin jungo naiz betetzen, gero esan dago, irinetik arrautzati pasatu, frigitu, saltza hau birrindu, eta, itxura hartzen ari dela gure gaurko lehenengo platera. Hau da, jaun Andreok, gure programako zuzendariak etxean sekula ez lukeen egingo errezeta. Zango zagen, lan asko. Lan asko. Hemen egia da, inalduzuela saltzan sartu, eta ero labean berotu baita, irinetik eta arrautzatik eta lan guztia hartu beharrean. Baitu, pentsatzakatera, askoz beharin hauak, igual, tradizionalak baino, edo nire txian itzenen tradizionalak baino, zen eramak hemen botatza esne gaina, beti. Beti eitzen daue saltzia sobratzen dien pikillo piperrak horrek apurtuak eta geratzen dienak, ezin dienak iguale hainbeste bete. Eta esne gaina apurtxo bat, tomate apurtxo bat, beti horrekin saltzia, eta beti betegarrixa bexamelakin. Beraz, hau ikusten bozue alatabe arrautzetik pasatu eta frigitxuta badoiaz be, kontuan auki ez daukala bexamelik, hemen esne gaina bestutzau bota, eta nahiko harinak dira, kakotxan artean harinan esaten dut. Baina bai, niri pentsatzen behitu, oso nabe bai, plater nagusi bezala gabonetan. Holan, aldo zuega gainera bete, makaioakin, txangurruakin, edozein arrainekin be bai. Hemen, lehen, geratu zaigu pixkat saltza odia, eta harindu dut makaiagoa egosteko erabili duan ur horrekin, hartu ur hori bota ona, salda bat ero baldin maukazue, salda bota, baina ur hori baliatu, makaiago zaporea dauka, eta gainera, beste, ikutu, berezizio bat emango dio. Gu jatetxetan gero zer egiten genuen beti imerzana zan, behin arrautzestatuta, punta itxusi hauek kendu, eta saltzara. Hau da, zango zana, puntilla, atal hauek, kendu. Eta honek, irinetik eta behin pasauta txotxik eta holako nik enioke jarriko lan. Itxita... Txotxik? Txotxa. Txipiroi ez diajatez, txipiroia bakizu. Gero, hau haitxi iten dela, eta berez, lehen beti esaten ziguten, txotxa jarri bazala, baina... Txotxakin ez da sekula ikusi gana. Pikilloan nik. Bai, Frigitzeko garaian da gero kendu, eta hori be, lanna eta lanna. Horan, erlojutxo bat izango bazan bezala, 12ak, ordu gata, ordu isak, irurak... Zerbait errezan nahi baldin baduzu lan gutxi daukana, da gure urrengo errezeta. Klasiko, handiena espada, handiena oso handia, benetan. Gure jefiak hori ingo dau. Baina, ez da, doina zitira berreskuratzen. Erlojua apurtzen zabiz da, ni jarten nahi ordu isak, laura, bosta, seirak. Ni betetzen. Bete inbar da, beti, sartaia bete eta goraino, hauek, mesedez. Da, kabituko batzu danak. Ez dut eskabituko, baina, holan, txak, honek edo hartzako ditu, saltza gehiago hor daukat, orduan, oin garrantzitsua, irekin aldi bat emango dio honi, eta beti badakizu olako saltza kontuak eta egun batetik bestera, irabazi iten dutela, orduan, berez hau goxu hau bihar emango zan, ero bestela, eguerdian iten baduzue, gauerako ero, lasai zenik, eta pertso bat ekarri dut. Beraz, gaur espada bisa nahi baduzu, probauko itxut, baina nik honek badauzkat, ez danak izena dauzkate denak.
Azu probatuko duzu, lantaldeko utziko dizkiet. Zelako sumendixa da, bueno. Bai, hemen saltza... Baina tomatiak daukan erredura. Bai, eta kontua da hori da, lodi iten bauzue hori daukala. Plo, haundiak ingo dituela. Orduan ezerrez, zer, honen beri hortan dastatuko du, Patreia? Ba, bai, ez? Bai? Vale. Bai, eta tartetxo bat zapala. Ez du itxarongo? Bueno. Bitu, hor, bitu, ja, aukeratu dituzte, eta izen bat, zuk zenbakia jarri diezu, ez? Bitu. Zuk bakoitza zenbaki bat jarri dia, bitu, Ales, Aitor, Ales, ez? Ez, Ales, bai, hemen Aitor jartzen dauka, nik uste denak Ales jartzen zuena, hiru Alex, lau Alex daude. Aitor eta Alberto, bueno. Peteten danak Ales ziera. Deni bai, niko lan ikusi dut, azken ningo lauak, Ales. Bueno, hemen bakak ikusten duzuen moduan, bakoitzak bere etxera, erratza etxaldera pasatzen du, hortik zerbait geratzeko. Eta honek guarnizioik eta sekula ez du, nik beti piperrak, beti atara izan dituenean, inungo guarniziorik gabe, ez ezer gabe atatzen izan ditut. Horrela, bere hortan bakarrik. Perrexira purtsu batek nisiak. Bai, kolore pixat emateko. Baina bestela, hau izango zen, gero lan, golpe batzuk hemen da, zabaldu iten da saltza, magia, tak. Hemen dauzkazue gure bakai hauz betetako piperrak. Gure saioko uneri gogorrena. Aizue txorinen dena dastatzen dugula. Hor, ikuste ditu denen beste sukaldaritza saio batzuk non ez duten dastatzen. Gero... Sufritzen da bizan. Bai, hori, janin badalako, ez? Badalako kosinatzen du. Eta erakutzen bidalako ona dagoela. Edo disimulantzen ikasten. Honekin ez da falta. Onartzen dugu, dena zoragarri ez dela etxe honetan, prestatu duguna. Baina txarra, ez erraz. Hau zoragarrien taldean, jarriko dugu. Hau bai. Hori ziur baiet? Oso baratzen da. Eta, zuk lehen ezago zuelan lagungarri bezala, ez dagoela eze berera maten. Genik lehenko platatxo bat proposatuko zut. Bai. Beste klasiko handi bat, meloia eta urdai azpikoa. Segidan. Bueno, basan garai bat, karta danetan egoten zala eguneko menuetan eta lehenko plater bezala, meloia urdai azpikoaken. Eguneko menuan ez, kartan eskatzen zan zerbait zan. Zan zehose sofistikatu. Menuan ezan ematen, hau menuan dilistak eta holako izatek genituen, baina hau zegoen kartan. Habitu. Gaur egun nik uste dut, zaila izango dela nunbait topatzea. Ze egisa da ikusten dugunean eta izaten da holako... bueno, oso jatetxe gutxitan. Bai, bueno, jente hasi da etxean da, nik entzute jote, jenteak etxean egiten du, eta erraixa da aiken. Ontxe ikusiko. Osagai pilo badauzka. Bi osagai, hala, meloia, urdai azpikoa, eta ontxe esango zuet, zein dan errezeta komplikatua. Meloia zuritu, frutai hasiak kendu, eta lauki ertainetan moztuko. Gero plater baten oinarri moduan jarriko, urdai azpiko xerrak gainetik, eta piper beltza eta oliba olio virginakin onduko. Eta hau aldain olako plater baten, baina nik gero ikusi itxupe bai brotxetatan, gero denbora ematen badozko, egin gau. Eta Juan Zagurtianik txorienen bai, egin aiztak Juan Zagurtien edo indala 2 urte, txorienen egin nauen, hau da, sopa bezala. Hau da, inauen meloiakin gazpatxo bat, hemen egin nauen. Nik uste bai, ez edo txian. Ja, enaz akordatzen, hainbeste gauza inditxut, eite ben aieran sartuko naz, ikusikot. Eta bueno, espadot egin, datorren urterako utziko, 6 urten, jautziko. Bueno, bai, egia esan errezeta entzun da, 70-80 hamarkada eramaten gaituen errezeta bada, baina lehen iratzean 1403 urtekoa da hor, Enrique de Villenak hor liburu bat atera zuen, non, sukaldean eta jateko garaian ze tresneriak eta nola erabilita olakoak. Bai. Eta hor, saltzen du meloia nola moztu behar zan, eta gero urdai azpiko ere nola moztu behar da, xerra finetan, baina atal txikiak eta asko jateko, askotan eskua luzatu behar izatea. Eta hor, bai batzen dituela ja egiten du aipamen bat, non janaldan, gaina orduan brokarekin esaten dute, broka izango zen sardeska, lehen sardeska esan erabiltzen, lehen abite zuten gehien bat, laban baterekin sartu eta jan.
Eta hor ja aipatzen du, ez? Gero hurrengoa 1611 urtean hor Francisco Martínez Montiño hor bakizu lehen zuk aipatu zenuen, ez? Lehenko errezeta liburuetan menuak esate zituzten, aste guztirako menuak, eta hor askari batean agertzen zen urdaiazpikoa eta frutarekin nahaztuta jan alzala baita. Tartean meloia sartzen zuten. 1880 urtean el cocinero praktiko, ez dakigu nok idatzi zuen, eta hor baita berriro agertzen da beste menu bat non agertzen da askariak. Eta 70. hamarkadan famatuak izunok egin zuen? Norek? Diktadoreak, Francisco Franco diktadoreak, asko bere gonbidatuak eta kanpotik eta ekartzen zituenean eta beti egon behar zen errezeta bat zen, eta hor, etxeetan ere zabaldu zen, jatetxeetan ere zabaldu zen, eta asko jaten zen. Gero egia, 80. hamarkadan desagertu zen, eta hor Ferran Adriak, Roka Anaiak eta egin zuten nolako zerbait. Ferranek zeukan bat zala urdaiazpiko konsome bat, meloi esferifikazioekin, eta honek Roka Anaiak zeukaten baita konsomea urdaiazpikoa, eta gero zeukan granizatua, meloiaren granizatuarekin. Eta hoia, saiatu ziren olako bultzada bat, ez lehen, goi mailako sukaldaritza ze izan zen hasieran. Betiko errezetak berreskuratzea beste forma bat eman. Beste ukitu batekin. Eta orduan, hoxe. Sekretua errezeta honetan zeinan, goi mailako kalitatezko produktua jartzen. Meloi bat eta urdaiazpiko bat. Hor, ekologikora joaten bagara, are eta hobeto, ez? Eta aste honetan bagabeltza, ez? Pixkat, astelenen hasi ginean, da, ekologikoaren inguruan da hitz egiten da, eta gure inguruan zorionez badaude, gero, eta holako ustiategi gehiago. Eta ezagute ditugu, hori, fruta eta barazki ekologikoak, adibidez, meloian ibakit, ekologikoa izan laikela, baina txerritxabe bai, hau da, urdaiazpikoa eragitxabe bai, izan laike ekologikoa, Bai, zu txerriak ekologikoan hasten baituzu, hau da, jaten di, aske baldin badaude txerri horiek, jaten dituzten pentsu horiek ekologikoa baldin badira eta orduan, hori ere ekologikoan sartzerik badago, eta behi aragia da txalana eta zorionez, Euskal Herrian gero eta proiektu gehiago daude olakoak, behin baino gehiotan aipatu dut, gu, batez ere Frantzian ibili izan garenean merkatuetan, da txiloekin juten ginenean, gaur egun hango kaleko merkatuak, herrietako merkatuak, 80%ak zeukaten zigilua ekologikoana. Zigilua da osto berde hau izarrekin, ez? Hori da, eta ja ekologikoan lan egiten zutenak, eta horrelakoa Euskal Herria etortzen nahi dira, eta hemen, Nafarreko bat azialdeko, hor da Nafarroa garaiko 15 ustiategi batu dira, eta aziak honek lortu dute gainera, han egunero 12.000 menutan, txitxiriok eta dilistak eta ekologikoan beraienak sartzea, eta pixkanaka, hau ziren, batu ziren, zeukatelako behar bat, azkenean, holako ustiategi txikia ziren, eta beraien aldeak eta jasotzeko, eta paketeak eta egiteko eta zeukaten duen, orduan batu ziren, batzen basara indarreiten oso, eta hori da, eta horrekin aurre egin dute, eta pixkanaka, gero eta hektarea gehiagotan ari dira, eta kontua mutura sartu dutela, eta hor daudela, eta beste proiektua Lizarran dago, eta hor dago Zunbeltz proiektua, eta hor gehien bada, hor nekazaritza munduan, eta batez ere ekologikoan sartu nahi duten, gazte hauei, hor eten bat gertatzen nahi da, zenbat eta zenbat baserri, atzetik ez datorri inor, eta galtzen ari diren, eta hoiei laguntzak eta ematen dizkiete, gaina aldala ekologikoan laniteko, eta horrendako, legalki, nola lan inbar duten erakutziz, eta holakoak, eta pixkanaka, Euskal Herrian ere, Durangaldean ere hainbat dauzkago ekologikoan lan egiten dutela, gero eta gehiago, eta nik uste dut hori izan behar dela bidea, eta jatetxetan ere hori ikusten dela, lehen jatetxetan zikin nenoa esaten jatezan, baina lehen jatetxetan jatezan. Eta nik hori ere alde batetik bai animatzen du jatetxean, etxean jandezagun garbi, eta jatetxeetan garbi, baina noizean behin olako kapritxo koipetxu hauak eta janditzagun baita ere. Hori ere jatetxeetara etorria, eta jatetxe gero eta
osasuntsuagoak eta ekologikoan lan egiten dutena badauzkagu, zorionez. Badauz, eta niri gustatzen gade, jatetxeetara hurbildu eta ze proposamenako lan barazkixen inguruan eta ia ze daukien eskaintzeko da gustatzen gat hurbiltzean. Hementxe bukatu dut, erresta komplikau hau ez jarri. A ber, baina ez kontatu zein duzun batez, jende agian galdu inda norbait, eta a ber, asaldi guzu, zer induzu, ze ikusten dut, hauek horrela kasualitatez ez daudela jarrita. Ez. Badaukate zentzu bat, Karo, bere forma, eta, bueno, Juanaz, lehengo moztu dut karratutan, gero batzuk txikixa baken ditut, eta, bueno, hementxe jarri dut. Enak isen zein zan ondo ratioa, ez? Hau da, zein da meloi gehiago, urdai espiko gehiago, orduan nik jarri dut, holaxe pentsagat. Eta baina, aldamenean, badazpada abez, nik bakit platera hau ez tala mundu osuan dako, orduan jarri dut, posterako, meloia nahi dagona, eta gero, horan, Ales egin digu belengo moduko erloju bat, eta jartzen du. Ales. Hau zaiago izango da, bai, pusle bada. Aragi kolorea daukan guztiak, ales jartzen du, eta besteak, Alberto jarri duela uste dut. Alberto jarri dio, Alberto meloia daukazu horreteko. Fruta y piperbeltza botako zau? Ni piperbeltza ez digu bota inoz. Ez? Baitxu, bai, ondo ematen jako, niko indala gutxi guda honetan probatu dela lehenko aldiz, ekarriko zu probatzeko, mangua, pikantiakin, piperminakin. Hori sozia ingen nahiaz, hori da, kombinazio perfektua. Hori da oso ona. Eta hau printzipioz berdina, ez? Piperbeltza badoka puntu pikantia, meloia dauka puntu gozoa, da oso ondo ematen die batera. Olaxe, oli apurtxo bat, zukoan jatetxeetan da zerbitzatu izan dozu? Nik zerbitzatu izan dut. Eta olaxe dekorazioa, nik batzutan ikusiot luzenga, da gero urdaizpikoa bilduta. Luzen, takoak egiten genituen, da gero holan, sushia izango zen, sushia asmatu, hori japoniarrek hartu zuten ideia hemendi sushia nola bildu. Iten zen meloia eta erolako urdaizpiko xerra batekin, eta txak, mokaduko. Bai izaten zen garrantzitsua eta liburu hauetan antzinakoetan jartzen zen, izan behar dira mokaduko atalak. Aldala, mokadu batean sartzeko atalak. Bueno, hau izango da mokadu txokua bebai, gure meloia urdai astikoaken. Hau urdai astikoarekin, ez? Zarabeskakin. Urdai aspikoakin bai. Urdai aspikoa sarazkarekin. Geixa nahi baduzu bai, emango zute, hartu urdai aspikoakin. A ber, ni nahi dut oroitzapena lehengo nola zan, bilduta. A ber. Ia ba. Neurria. Eta hau zuetako zenbatek eta zenbatek jan, ete duzuen, Ona dago. Esaten duzu, ona dago lan esaten moduan, dudazen eukala ero. Banauen zalantzan, naiz eta klasiko ondisa izan, uste gaur dela lehen guguna probatzotela hau lan plater ospetsu hau etxian. Eta bitxo. Aspertu ginen. Egon zantzazue, aitari laguntzen geniola, aitak egun gari ezten zuen, kritikoa zan, eta jatetxetara joaten zan, eta jatetxek hau oso ikoa zan, ateratzea. Eta joten zinen da, urdai aspikoa meloiak. Berriro, urdai aspikoa meloiak. Ta berriz. Goxua da, hola, baina ez da aldatzen, bai, egia da, urdai aspiko ero meloia espazan ona, nabaritzen dela. Baina hau, ona hau, erresa da, klasiko handia da, asteazkenetan eskaintzen duguna, kozinatu etxean, eskaini hau, goxua da, hola. Hori da, eta bixar etorri gurekin osteguna dala, pintxokoteguna. Eta txorieneko bi erresta goxen eguna, bai? Bai, bihar, ni pintxo bat ingo. Bueno, nik pintxo bat, nik bai itxo, mokadutxoko gauzatxo. Bixar etorri gurekin. Agur.